Lizuna egiten zaio barruan gordeta. Lika. Beraz, klika. Instalatu eta elika. Euskara ez da euskararen gauzetarako aplikazioa. Euskarak behar du herri honen sistema eragilean. Memoria haundiko lurronen hizkuntza beti eguneratua eta software librekoa. Euskara bestelakoa baita. Hain zuzen, besteak bezain bestelakoa. Bestelakoa eta besteak bezalakoa. Baina euskarak besteekiko badu alde bat. Euskarak dena du aurka. Eta horrexegatik justu dena du mauka. Dena baitu sortzeko euskarak. Ia dena du eta sortzeke. Dena du egiteko euskarak dena du egiteke. Hizkuntza bat dugu ahul guztiduna. La ra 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 la ra ra. Hala ere, korrika egiten dugu. La ra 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 la ra ra. Izan ere, erakundeek, alderdi politikoek, komunikabideek, hainbeste maite gaituzte korrika gabiltzala. La ra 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 la ra ra. Zergatik gutxietsiko ote gaituzte hainbestetan oinez gabiltzanean. Ikusiko da ea euskara arreta osoan gaur den biarre. Korrika egiten dugu Euskal Herria eta elkar ezagutzeko. Korrika egin munduari gure oinekin eragiteko. Egin eragiteko. Eragin eginarazteko. Norbanakoak egin, herri mugimenduek eragin, erakundeek eginarazi. Eta egin eta arazi. Aukerak eskeni eta euskara eskatu. Datozenei ere eman euskara ostatu. Eta eskertu eta ospatu. Gu elkartzen gaitu zer ospatuak. Gu eta gu honen baitako guak, umeak, gazteak, helduak, zartuak, ahoskera berri eta zarratuak, zuek eta haiek, zakurrak, katuak, sardeak, mantalak, gigak tabatuak, azalak, ahotsak. Sei kontinentetan sakabanatuak, sei kontinentetatik uganatuak,
arnazgunekoak, oxigenatuak, erribera idortu tamar zanpatuak, elebesteratuak, eta nesken egunak eta zapatuak, euskaraz sortuak eta euskararatuak. Mundu bat euskarak, mende erdia euskara batuak, eta ehunka, milaka, bizitza eta gogo, euskarak batuak. Kaixo Berriazale, bukatu da 21. Korrika, hementxe daukagu eskuartean, 11 egunez, 2560 kilometroz, Euskal Herri osoa igaro duen lekukoa, hemen barruan joan da Maialen Lujanbiok, Andre Mari Zuriaren plazan irakurri duen mezua. Mezu sakona, esanaiz betea eta etxeko lan ugari jarri dituena Maialen Lujanbioren mezu hori. Egitera, eragitera eta eginaraztera, dei egindu klika leloarekin lotuta, eta AEK-ak ere, ildo beretik, mezu hori eman du, eragiteko deia, konpromisoak hartzeko deia. Honenbestez bukatu da 21. Korrika, bukatu guk ere 21. Korrika, ikus dezagun gaur Txakurgorriako lagunek ze mugarri ekarri diguten azken egunerako. Mila behatzireun eta larogeiko azarotik abendura, hotzetan eta elur artean, abiatu zen lehenengo korrika Oñatitik Bilbora. AEK-ak bizizuen egoera ekonomiko larria konpontzeko saiakera ero bat izan zen hura. Arineketan egiten zenez, jendea alfabetatzeko eta euskalduntzeko presa zegoela eta erdalduntzeari galga jarri behar zitzaiola adieraz zezakeen. Horixe idatzi zuen Julen Kaltzadak duela bi urte Berriako zutabean. Urte hartan bertan hiltzen Kaltzada, euskaltzale konprometitua. Korrikaren sorreran parte hartu zuena eta 20. Ere bidera atera zena, lekukoari helduta. Ideia eroark 39 urte bete dituenean, oraindik arineketan joatea dagokigu. Orduko urgentzia alfabetatzearena zen, gaurkoa erabilerarena. Segi arineketan, segi korrika. Geure buruarentzat galga gogorragorik ez baitago, dena eginda dagoela pentsatzea baino. Tak. Agarra. Aerodinamiko. Txapa, txapa nola ez, txapa. Tak, bazpare, jarri beharra dao. Txapare bai. Taka. Hala. Taka. Prest. Aitzone! Jasta. Ara? Jasta prest, nire. Ai! Taka. Ai, eguna iritsia. Bai, a ber, prest zauden? Bai, ekarri ditut, esan zen iran, ez da? Banderolak. Bai. Ekarri ditut, aurkitu ditu den. Banderolak inetan iztea. Bai, noski. Orduan, atea, ba? Hemen do, a ber, tori. A ber. Hau? Errauste egikua. Bai, arra, Ramoni. Bai, nola ez. Ui, hau? Ramoni, tau? Ba, zeudena, togi, hau, oza, polita, ez? Oza, zan dut, joe, ba, ez dak itxaron, hola eta hola jungo, ez? Oza, hau, togi heldu hortik, oi, hola, hau? Hola, ez? Ongi etorri gure esku, femini, jazta, ez, hola, ez, jute gea. Ramoni. Bai. Gutxi ekarrituzu. Gutxi. Ezta? Ezagit, baten bat faltako zaizu. Igual, igual. Amoni eta muskarien lagunen talde astu intzain. Ai. Amon, Bai, nola. Amanita muskarien? Amanita muskarien taldea. Kago, perretxe. Ara. Ipotxeak eta, zakizu zama deshabetzea idean jasaten. Talde bat dola. Gora, ipotxeak eta amanita muskariak eta.
ez dut ekarri da, ez dut izte. Ai ba, dinak, dinak daude. Ta ze izango gueo hain ipotxak, eh? Ai, eta hain minu ingoia, claro. Amanitan aldeko, taldekoak eta... Beira, ba, Ramon, igual utzin barko dezu ez, baten bateo, ja, o denak es, igual, ze bezala amanita... Bai, porque hor denak zeuden, amanita muskari... Gure esku dago, independentzia, bai, libre, aske... Aske, Josu, Juan, es, Juan, ongi etorri... Alde, utzi, bakean, uf, denak egarrituzu? Amanita, tintorinak handa... Zara... Ai, ze pena. Hola ez, inor mindu gabe, ez du inor mindu nahi. Ai, ze pena. Bueno. Bueno, Ramoni, venga, utzi trapuak, oi trapuak ez. Trapuak Barkatu. Ez, aizu, ne. Banderak. Eta, ala, guazen, venga, berotzea, ba. Aerodinamika etorri bartzenean, Ramoni, aerodinamika. Da, zer da hau, makilakin. Zan izun, ba, makilakin ez, eh? Ez, tiki, bila. Petua, petua ekarri zu. Ostras, bai! Petua, petua, bai. Txain, eh? Aien, hau urdurit. Ez da, venga, venga, rest. Petua, bai, zure. Bueno! Oi, oi? Haze peto, eh? Peto, petua, eh? Gazteiztik anikusiko, eh? Bai. Ala, venga, berotzea. Ai, badator, badator! Venga! Tipita, pati! Ta! Aerodinamika, aerodinamika! Hola! No sé, hola. Venga, Ramoni. Ya, pasen. Va, venga. Venga, Ramoni. Ya, venga. Mira, aerodinámico, ahora que hay. Ah, vai. Orden. Venga. Hemen pro. Eta huebak ita, huebak ite. Hemen pro daude. Venga, berotzeko... Hola, ez, tiro jadero. Venga, bestia, andantza. Venga, dena, jakingo ez. Altza eskerreko. Altza eskerreko, besoa. Klika. Klika. Orain altza eskubikoa. Klika. Klika. Orain altza eskerrekoa. Klika. Klika. Orain altza eskubikoa. Klika. Nola da, Fermi, nola da. ¡Gure rimo! ¡Viene la furgo! ¡Que viene la furgo! ¡Que viene es! ¡Que viene es! ¡Ay, ay! ¡Se urduri! ¡Se urduri! ¡Oh! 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 ¡La furgoneta! ¡Vos! ¡Vi! ¡Vos! ¡Sei! ¡Amaika! ¡Amamos! Venga, correga, venga, preparado, venga. Venga, venga. Venga, venga. Venga, Ramoni. Ay, bicicleta, bicicleta. Sí, corre, ya está, la ayuda. Venga, Ramoni. Opa, opa. ¡Ay, Jandía! ¡Ay, Jandía! ¡Hola, Ramoni! ¡Uy, Jandía! ¡Ah, pasa y te gusta, Ramoni! ¡Pasa y te gusta! ¡Ya indeu kilómetro! ¡No le indeu kilómetro! ¡Indeu! ¡Indeu kilómetro! ¡Ah! ¡Ah! ¡Umia pasaste en Aizai! ¡Umia! ¡Umia! ¡Jantadilla, Harry, umia! ¡Zancadilla! ¡Hombre! ¡Xa! ¡Ah! ¡Antzune, zindu gehiago! ¡Zindu, zindu! ¡Ber! ¡Ambulantzia! ¡Segi, segi, zindu! ¡Ambulantzia, lundo! ¡Oh! ¡Antzune! ¡Xa! ¡Ta furgoneta! ¡Ay, ama! ¡Ramon, ni no la jungo gea! ¡Oh! ¡Mogu, korrika, korrika! ¡Antzune, eontzatzea berlitzea! ¡Antzune! ¡Xe! ¡La dia, ondo! ¡Ando la día! ¡Ah, qué día! ¡Oh! ¡Eh! ¡Furgoneta! ¡Ah, güey! ¡Ramón y ay, ¡vai, vai, furgoneta! ¡Ah! ¡Ah, güey, Ramón y ay, ¡Ramón y oyes! ¡Oyes la furgoneta! ¡Furgoneta da! ¡Ya! ¡Furgoneta da! Ya está. ¡Sí! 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 ¡Sí
Horregatik etzen du nik utuna, ja, jazta. Nik hartu etelako lehenengo. Jare loitzune, ze morro, nia ikasiak. Jazta, jaren zin itxiko, eh? Gazteizea, oain. Za, furgoneta ikutu zura, handiakua, za, handiakua. Pues bagaukua, del dia, ze zera izu, ba. Atzokoa ikutu behar aldeu. Ostras, dio, ah, uah, uah. Nila ezin dut. Alalala ez! Alalala! Enga, laitzo! Laitzo! Enga! Enga, oendik bi egun dazkaxu korrik aiteko zu bakarri. Zindu ahi, eh? Laitzo! Bera, bakizu zai? Ben uste zaitutela. Eh? Ez inoi. Ezin oi. Laitzo, elkarrekin. Bat, denok bat. Batzuk bat, eta bat nik... Hauen, soz, ezin nik bakarrikutxe, ezin zaitu bakarrikutxe. Iiii, zuta nago esan eten korrikan prestatzen zuki. Niko bat, niko bat. Urra gurtiak ordu berriz, ez? Urra gurtian ez, bi urte itxe baitu. Bi urte, baino nekin, Ikusiko deu, hoi bai, egunero entrenatzen. Egunero entrenatu, eta hobetze baizu, orduan bai. Hobetu, zaka. Bi urte itxe baitu. Urrengo egunean igual goni gabe, hola. Xortetan ateako naiz. Agonak inekorri zean. Hola, Antzu? Denma. Beste furgoneta! Furgoneta! Hemendik bi urte arte. Bai. Adio. Adio. Hemen atzean dituzue, 11 egunez Euskal Herri oso igaro duen korrikako furgonetan joan diren kideak, ospakizun eguna da haientzat ere, amaitu baitute 11 eguneko ibilbidea. Eskertu beharreko lana haiek egin dutena, eskertu beharreko lana baita ere korrikako voluntarioek herri-zerri auzo-zauzo egin duten lana, hau dena ondo atera zedin. Guk ere jarri dugu, gure aletxoa, amaitu dugu ibilbidea, eskerrak emango dizkigu AEK-ko kideei aukera eman digutelako eurekin lasterketan ibiltzeko, eskerrak baita ere gainerako edabideetako lankideei, gurekin bidelagun izan ditugunei, eta eskerrak baita ere berriako lantalde osoari, hemen ikusten ez duzuen kamararen atzean dagoen Juleni, Lara erredakzioan, eskerrik asko guztioi, 22. alde, 22. korrikaren alde topa egin dugu oraintxe bertan, bi urte barru izango da 22. korrika, okerrik ez dela Arabatik abiatuko da, eta berria ere seguru korrika jarraitzen izango da berria lagun guztien babesarekin. Bi urte barrura arte, ondo izan. Azken egun den enean ekar daigun burura, garesen hasi genuen korrika abentura, baina Gasteiz bukaera den egina dut duda. Herria euskalduntzea baldin bazen helmuga, hurbiltzen gindoazela ez alda urrundu ba, pausuz pausu jarraitzeko momentua heldu da, pausuz pausu jarraitzeko momentua heldu da. Beraz zuen erritmora jarraitu lasterketa, argi edukiz non jarri behar dugun arreta, lanean baina amaitu gabe haserre erreta. Erderaz bizi beharra nain sentitu tarteka, jarrai daigun ilusioz ta esperantzaz beteta, guk zenbat indar daukagun erakutsi da eta, guk zenbat indar daukagun erakutsi da eta. Halere, dena ez da poz, dena zorion egun,
lekukoaren mezua iritsi baitzait leun. Euskara naiz eta berez guztion zerbait dugun. Erakundeak itxuran soilik direla lagun. Beraz ospatu gozatu, borrokatu euskaldun. Baina ze bandotan gauden argi izan dezagun. Baina ze bandotan gauden argi izan dezagun.